Kaixo eta ongi etorri jakitunera gaur elementuen konfigurazio elektronikoak egiten ikasiko dugu. Vale. Elementu baten konfigurazio elektronikoa egiteko beti, hoberena da Moeller diagrama egitea eta honen bidez egitea konfigurazio elektronikoa. Vale, Moeller diagrama beti horrelakoa izango da. Eta behin, batezetik zazpiezera jarriz, bipetik zazpipera jarriz, irudetik zeidera jarriz, eta lau F eta bost F jarriz, beti gero konfigurazio elektronikoa, konfigurazio elektronikoaren ordena jakiteko egiten, diagonalak marraztu behar dira horrela. Beti izango da horrela, diagrama hau. Eta gero, konfigurazio elektronikoa egin alizateko, honen bidez jarraitu behar da, diagonal hauek, beraz. Lehenik batez izango litzateke, gero bi S, gero bi P eta hiru S, gero hiru P eta lau S, gero hiru D, lau P, bost S, lau D, bost P, sei S, lau F, bost D, sei P eta zazpi S, eta azkenik bost F, sei D eta zazpi P izango litzateke konfigurazio elektroniko bat egiteko. Vale. Gero jakin beharrezkoa da, zenbaki hauek handiak energia maila adierazten dutela, eta gero hauek txikiak energia horien azpimailak direla. Badaude lau azpimaila desberdin atometan. S, P, D eta F. Eta hauek orbital hauetan, azpimaila hauetan, elektroi kopuru maksimo bat sartzen da, gero konfigurazio elektroniko egiteko erabilko direnak. S orbitaleko elektroi kopuru maksimoa bi dira, gehienez Sen bi elektroi sartzen dira. Gero Pen elektroi kopuru maksimoa 6 da. Den 10 eta F-en 14. Orduan gero konfigurazio elektronikoa egiterakoan kontuan izan behar dugu elektroi kopuru maksimoak sartzen direnak orbital bakoitzean. Orain hau adibide batzuetan ikusiko dugu. Bare, lehenik, badukagu kloroa, Cl, eta bere zenbaki atomikoa, 17 dela. Orduan, honekin eta diagrama hau jarraituz egin dezakegu bere konfigurazio elektronikoa. Badakigu, badaukagu 17 dela, orduan, hasiko gara goitik, bat S egiteko, bat S. Eta hemen gehienez, bi sartzen dira, orduan, bat S bi. Gero hurrengoa da, bi S. Eta Sen ere, jarritzen dugu, bi sartzen direla gehienez, bi elektroi. Bale, momentuz daukagu, bi gehi bi, lau. Eta heldu bar gara, 17. Orduan, jarrituko genuke diagrama horren bidez, bi P da hurrengoa. Eta Pen, sartzen dira 6 elektroi gehienez. Orduan, hemen lau gehi 6, 10 daukagu. Oraindik ez gara heltzen 17. Beraz, hurrengo maila. Hiru S da hurrengoa, diagramaren bidez. Beraz, hiru S, eta sartzen dira bi. Orain badaukagu 10 gehi bi, 12 elektroi. Eta hemen daude 17. Orduan, jarritu beharko genuke. Hurrengoa izango litzateke, egin dugu hiru S, orduan, hiru P izango litzateke hurrengoa. Hiru P. Baina Pen, sartzen dira gehienez 6 elektroi. Eta guk, hemen dauzkagu 12, 17 heltzeko bost behar ditugu bakarrik, orduan, hiru P bost geldituko litzateke. Eta horrela geldituko litzateke konfigurazio elektronikoa. Badauzkagulako ja 17 elektroiak. Bale, orain, hurrengoa nitrogenoa. Nitrogena da, bere zenbaki atomikoa 7. Orduan, kasu honetan, 7 heldu behar gara konfigurazio elektronikoaren bidez. Beraz, diagrama hori jarraituz, edo, ere goian begiratu genuke, ze badakigu hau 17 denez, hau aurrerago amaituko dela, orduan, izango litzateke lehenik bat S bi, gero bi S bi, badauzkagu lau, eta orain 7 heltzeko 3 behar ditugu. Beraz, bi P, 3. Eta horrela amaituko litzateke ja, honen konfigurazio elektronika badauzkagulako 7 elektroi. Bi gehi 3, badauzkagu 7. Orduan, horrela izango litzateke nitrogenoaren konfigurazio elektronikoa. Bale, hurrengoa. Orain, magnesioa, badaukagu bere zenbaki atomikoa, 12 da. Orduan, diagraman ikusi dezakegu, lehenengo da bat S, eta bi elektroi sartzen dira gehienez, hurrengoa bi S, eta ere bi elektroi sartzen dira gehienez, gero bi P, eta hemen ja 6 sartu alditugu gehienez, eta badauzkagu 6 gehi lau, 10 elektroi. Barditugu beste bi, magnesioaren konfigurazio elektronikoa lortu izateko. Beraz, hurrengoa da, begetu dezakegu hor, hiru S, beraz, behar ditugunez bakarrik bi, 12 heltzeko, geldituko litzateke, hiru S bi. Eta ja egongo litzateke magnesioaren konfigurazio elektronikoa.
Eta gero, azkenik fosfora, bere zenbaki atomikoa 15 da, orduan. 15era, heldu bargara konfigurazio elektronikoa eginez. Beraz, lehenengoa, bat SB, bi SB, bueno, abegatu genezake beste batean, non elektroigeago dauden, bi P6, eta orduan hemen badauzkagu 10, berditu 15. Orduan, urrengoaren bidez, 3 SB, orain baditugu bi gehi bi lau, gehi 6 10, gehi bi 12. Beraz, 15era heldu bargarenez, urrengoa izango litzateke 3P, eta baditugu 12, oza, 15era, 3P3 izango litzateke emaitza. Eta izango genukia fosforen konfigurazio elektronikoa ere eginda. Bueno, eta hau izan da guztia, espero dut ulertzea, eta gogoratu sare sozialetan eta web orrialdean jarraitu jakindun.